Sara Fantova naiz, jone batzuetan pelikularen zuzendaria. Gaur egon gara Kaskagorrin solasaldi bat egiten, pelikularen inguruan hitz egiten. Ikustego zinimara joaten. Alba da lehenengo astean gero pelikulak kentzen dituzte eta horrela aste nagusia bukatu eta gero berriro ere aste nagusian murgiltzeko eta jaietaz disfrutatzeko zinema eserleku baten. Aupa, gu Jonaren kuadrilla gara pelikulan eta irailaren 20 zinemetan!